Deskafeinatuaren prozesua Ludwig Roselius izan zen komertzianteak sortu zuena 1903an, eta berak prozesu honetan bentzenoa erabili zuen deskafeinatzeko kafeak, baina gaur egun bentzenoa debekatuta dago, ez delako osasungarria gorputzarentzako, baina beste prozesu batzuk aurkitu dezakegu gaur egun. Deskafeinatzeko bi metodo printzipal daukagu, kimikoa, etilazetatoa edo kloruro de metileno erabiltzen dira deskafeinatzeko kafe guztiak, eta gero existitzen da metodo naturala, hau da kimikorik gabe, non kafe berdea eta ura eta karbonoko filtroak erabiltzen diren deskafeinatzeko. Hau da prozesu kimikoa eta hau izango da prozesu naturala. Konparatzen baldin badugu kafe berde bat kafeinarekin, ikusten dugu kolorea diferentzia daukala, hau da iluntsuagoak, eta hori dator prozesuarengatik deskafeinatu guztiak ur berotati pasatzen direlako, eta horrek kolorea ematen dio kafe azalari. Nazioartean gehien erabiltzen den deskafeinatua kimikoki prozesatua dago. Naturalak ez dira inbeste ikusten, batez ere presioangatik dator, metodo natural bat denbora gehiago behar du deskafeinatzeko, eta beraz horrek ere presioa handiagoa dauka, baina zaporeki prozesu kimikoetan notatuko dugu azukre edo medizinal zapore pixkat, eta prozesu naturaletan berriz aurkituko dugu kafearen zapore errealagoa. Tostatzen dugunean kafea ere ikusten dugu kanpoaldean ere tuestean aldaketa nabaritzen dela eta iluntsuagoa ikusten dela deskafeinatua. Baina, xehetzen dugunean kafea ikusten dugu oso antzekoa direla xe puntu kolore hori. Dry Coffee Roastersen gure filosofiagatik eta estrategiagatik gure prozesua prozesu naturaletan zentratzen da eta tasetan kafe zaporea mantentzea ere oso importantea dela. Beraz, guk Swiss Water prozesua erabiltzen dugu gure deskafeinatuetan eta 10 bat ordu duratzen du prozesu honek, gero sikatu egiten da kafea eta gero katatzen da ea jakitzeko ondo irten den produkzioa eta gero ja kaleratzen dute ia salmentarako. Eta guk kasu hortan Honduraseko Swiss Water deskafeinatua erabiltzen dugu gure bai kafetegi eta bai etxeko kontsumitzaileentzako dakigulako kafearen zaporea asko mantentzen duela eta horrek postasun handia ematen diete deskafeinatu eraten duten egunerokotasuneko pertsonei. Orain deskafeinatu bat egingo dizuet, Honduraseko kafea erabiliko dugu eta ja badauka kafea xehetuta egiteko. Deskafeinatuekin bai ikusi ditu batzutan mito batzuk edo jende asko gure kulturan gauzak nahasten dituztela, ez? Lehendabiziko mitoa da deskafeinatua ez da tuestean egiten, baizik eta kafe berdetik kentzen zaio kafeinaren molekula. Hurrengoko mitoa da, gero eta gehiago tostatzen baldin badu kafea, hau da, ilunagoa lortzea, horrek ez du esan nahi deskafeinatu gutxiago edo gehiago duenik, baizik eta berbera izango du. Eta azkenekoz, deskafeinatu bat eskatzen dugunean jakin behar dugu baduela gehienez 0.1 kafeina produktu honetan. Bueno, hemen daukagu gure deskafeinatua eta espero dut gaurkoan rekomendazio edo jakituria pixkat gehitzea deskafeinatuaren munduan eta hemen gaude Dry Coffee Roastersen gure deskafeinatu naturala Swiss Water prozesuarekin egindakoa eta nahi baldin baduzue, badakitzue nun gauzen. Mila esker!